Bai, zorionez, bestela esan nahiko luke, lana azkenean sumatzen dela, ez? Eta askotan bapateko bertsolaritzak ere ematen du, lehen esan duguna, ez? Doai bat eta holako brillo berezi badukan persona bat, eta nola bapatekoa dan, ematen du batetik noiz nahi pronto zaudela bertsoa kantatzeko, eta bestetik, momentu hortako lana dela bakarrik, eta ez da holakorik, ez? Pixkat desmitifikatzen da, eta magia kentzen zaio, eta zikintzen da pixka bat, bertsoaren lilura hori dena, baina hor da interesantea, bere zikinean, bere lan prozesuan, ez da. Lehen Maialenek bota du galdera, zeren bila abiatzen gara gaia entzuten dugun momentuan. Eta, nik hau orokortzen ez nuke jakingo, saiatu naiz, pentsatzen nizteren bila abiatzen naiz. Bai literaturan eta bai bertxotan, eta ea diferentea ote dan. Eta nik konturatzen naiz, literaturan irudiak, gertakariak, sentsazioak, esaldiak, zerbait iradokitzen dian edozer gauza, juten naizela biltzen eta beratzen uzten ditu dela, eta momentu baten hasten dela istorio bat, zerbait forma hartzen, hasten da, edo ni hasten naiz loturak sortzen. Bapateko bertsogintzan ez dago tarako denborarik, beratzen uzteko denborarik, eta orduan askotan lehenengo ideiari tiratzen diogu, lehenengo irudiari, errimari, ikonturatzen ez, ni askotan hasten naizela hitz batetik bertsoa sortzen. Agurretan askotan baita ere ez, igual kotxean jun eta zer kantatu nahi eta hitz bat etortzen zait. Eta hitz horri tiraka osatzen dut bertso osoa. Eta literaturari buruz hitz egiten ari naizenean askotan erabiltzen dut, orain dela 4 edo 5 urte gidoigintza ikastora bat ingen duen Michel Gaztanbidekin Bilbon. Michel Gaztanbidea Julio Medenekin batera Bakas pelikulako gidoia idatzi zuna, eta berak esplikatu zigun Bakas pelikula nundik, ze txispatik sortu zen, zein izan zen lehenengo txinparta. Eta jaten zuen, Julio Medenek 24 urte zeuzkan orduan, eta berak bazekin gazte bat hasieta zeola, laburmetraia batzuk iten, baina zuten elkar ezagutzen. Eta egun baten Julio Medenek deitu ziola, eta esan ziola, Michel, tenemos que quedar, tengo una imagen. Eta esan zuen, geldituko behar. Eta esan zion, un tío que lanza un hacha y se clava en un árbol. Hori zan, Bakas. Mitxilek esaten zuen, ez dakidana da, nola esan nion, bale, pelikula bat ingo dugu. Baina, ikusi zuen, mutilak sinisten zula, irudi hartan, eta orduan nola hasi zian tiraka, ez da, orduan esaten zuen, aizkora bota du, zergatik, aserre da olako. Aserre da zergatik, esaten zuen, apustua galdu dulako aizkoran. Horregatik bakarrik, eta pentsatu zuten, igual aserrea handiagoa izan daiteke, bi baserritako bi seme baldin badia aizkoran apustua egin dutenak, eta orduan galtzeak are amorro handioa emango lioke galdudunari. Noiztik daude aserre bi familia horiek? Eta pentsatu hasiera, azkenengo gerratik. Eta gero pentsatu, azkenengotik o azken aurrekotik? Edo aurrekotik? Eta azkenean sortzen da Bakas pelikula. Eta ematen du, pentsatu daiteke, pelikula hori sortu zala esplikatzeko gerrek nolako eragina eduki zuten Euskal Herriko baserritan, da familitan, da ze... Eta azkenean konturatzen zera, hori izan dela, hori guztia, mami hori guztia izan dela, irudi bat justifikatzeko asmatutako zerbait. Horrek ez du esan nahi, autorei etzaizkienik interesatzen beste gai horiek. Diala, gerra, baserritako egoera, gerra horiek nola bizi izan zian, zer sortu zen, baina hasierako ideia beste bat zen. Eta bertxotan ere askotan, nik uste abiatzen gerala txispa batetik, eta juten gerala sortzen alako testu inguru bat edo kontestu bat, eta askotan ematu bertxo hortan hau esan nahi zuen, eta igual zuketzenekin ze esan nahi zen duen ere, ez? Orduan oso labainkorra da batetik hori. Eta gero bestetik bilaketaren sakontasuna, ez? Guk gaia jartzen digutenean bila hasten gera. Baina ze diferentzia egon daiteken literaturako bilaketa, literaturarako nik egiten duten bilaketa, edo bertxotarako egiten duten bilaketaren artean. Eta bilaketa da sakontasuna. Nik badakit bertxotan segundu apur batzu dauzkadala, eta orduan, igual bilatzen duzu honeaino. Eta
Literaturan atzerago bilatu behar duzu. Konparazio horrez batiteatik bertxotan etxeko liburutegian bilatzen duzu. Etxeko liburutegian daude zuk sartu dituzun liburuak. Eta batzukin akordatzen zera momentu baten, eta beste batzukin ez. Badakizu batzuk ze kontatzen zuten, eta beste batzuk ez. Hori izan daiteke, bertxotan literako orduan buruan daukagun materiala. Eta literaturarako Google, hau da, hasi zaitezke gai batetik, eta bila, eta ari bati, eta besteari, eta beste bati, eta beste bati, eta nahi aina luzatu daiteke, bilaketa hori. Batez ere, bi puntu horiek aipatu nahi ditu. Baina, pixka kontestura pasako naiz. Bai, justo literatura aipatu duzu, eta literatura, karo, nahi ainako bilaketa izan dezake, atzerantz, baina, beste ezaugarri batzuk falta ditu, eta bertsolaritzak besterik ezean daukana da lekuan lekuko egoera, jendea, gertakizuna, momentua, eguraldia, aretoa, alegia kontestua, ezta? Eta pixka bat pasako gea bigarren zati hortara, ez? Gunerako, nola zen? Guneari bakarrik erantzuten diona dela bapatekotasuna. Eta bertsoa horregatik da berri. Gaur hemen gertatzen dena, ezin delako gertatu maiatzeko saioetan Santutxun edo Santiago plazako saioan, ja hemen gertatu dena joan da gu hemen gaudelako, eta eguna dana delako, eta kontestuaren ezaugarriegatik, ez? Eta bertsoa delako zuzenean sortu eta zuzenean hartzen dena. Horrek egiten du bertsoa beti berri. Bertso berbera ez duzu bi aldiz kantatuko berdin, eta ez da berdin eroriko bi aldiz. Aparte ez dugu bertso bi aldiz kantatzen, sekula. Baina, eta hori egia da, asko pentsatzen dute baiez, baina guri ere ez dakit badago hor barrenan zerbait uste ez diguna. Lehen kantatutako gauza bera berriz kantatzen. Horregatik, kontestua beti berria delako eta aldiz gaiak beti antzekoak, nabardura bat erraldoia izan liteke bertsolaritzan. Izugarrizko heldulekoa izan liteke. Pareta lehun baten eskalatzailearentzat heldulekudan bezala, bertsolariarentzat momentuan gertatzen den zerbait, adibidez soinu bat, komentario bat jende artean entzuten dena adibidez, edo gai jartzailearen akats bat, edo konfusio bat, edo euria hasten balin badu, edozein zarata izango litzakena, ez? Argazki gintzan zarata esaten zaiona, edo edozein akats izan litekena, heldulekua da bertsolariarentzat. Edo norbait jegitzen bada eta joaten bada, edozer balio dezake, edozer da heldulekua. Eta hortik sortzen da berritasun hori, ez? Etengabeko hori. Kontestua, testuaren parte da. Eta hortan da performancearen adibidez antzekoa, ez? Edo, performance bat, azkenean, ekintza artistiko bat. Publikoa sorkuntzaren parte da. Naiz eta jarrera, naiz eta publikoak ez kantatu, publikoa sorkuntzaren parte da, eta testu ingurua ere bai. Eta testu inguru horrek baditu ezaugarri batzuk oso jakina dianak, ez? Bapateko bertsolaritzaren beste ezaugarria handitako bat da, jende aurreko jarduna dela. Jenderen aurrean gertatzen den jarduna. Eta jende aurrekotasun horrek baditu zailtasun batzuk eta ezaugarri batzuk. Eta behar bada are gehiago, gaur hemen usuetanik gaudenez, emakumeen kasuan, ez? Emakumea jende aurrean jartzen denean, pixkat, oraindik ere, ez gaude hain ohituta, eta oraindik ere zailtasun batzuk sumatzen dira, edo ezaugarri jakin batzuk ditu performance horrek, ez da? Alde batetik, badakizute bertsolaritzaren estetika, posea zein den. Bertsolariaren presentzia fisikoak indar handia du. Oso irudi estatikoa da, ez dago argiztapen berezirik, ez dago musika berezirik, ez dago hornigarri berezirik, ez dago imaginik. Bakarrik da persona bat geldi mikrofono baten aurrean. Presentzia horrek izugarrizko indarra dauka. Eta bide batez esan da, emakume